2025ko ekaina. Io 12. enparantza. Donostia. 2011ko abenduan birlandatutako 3 sekoietako bat ihartu da. Egunean, 1200 eta 2400 litro oxigeno sortzen zituela zenbatetzi egiten da. Eguneko 3 eta 5 lagunen artean arnasten dutena da. Birlandaketa egin aurretik Peña Florida institutuko lorategietan zeuden. Ikasle horiok natur zientzetako eskoletan landatu genituen. Orotara, 2 lorategiek eite handiko 55 zuhaitzi lekua ematen zieten. Berez, naturaren kanpo gela ziren. Han, Amiral Gorria izeneko tximeletak xurgatu egiten zuen, eta birigarroak ere abia egiten zuen. Natura horrek ikasleek emaitza akademiko hobeak lor zitzaten lagundu egiten zuen. 2011ko azaroaren 8. Hezkuntza Saila, Eusko Jaurlaritza, helburuak institutoa eraistea eta beste handiago bat eraikitzea. Trukean, zuhaitz guztiak ebakitzea eta oxigeno ekoizpena murriztea. 2011ko abenduaren 15. Donostiako udalak 3 sekoiak birlandatu zituen. 2011 eta 2024 bitarteko urteak. Ihartu den sekoiak ekoitzitako oxigenoa 5 milioi eta 700.000 eta 11 milioi eta 200.000 litro bitartekoa izan dela zenbatetzi egiten da. Horrela, pertsonen osasuna zaintzen eta hobetzen eta gero eta handiagoa den planetaren beroketa arintzen era aktiboan lagundu egin digu. Eskerrik asko, Sequoia Dendron Giganteum.